beti gure elkarrekiko harremana egon da lotuta ba, momentu ba, bueno, unkigarri buruz. Egon gara elkarrekin ba, denbora gune alaietan, ez horren alaietan be. Eta bueno, ba, gauza asko elkar banatu ditugu, zukaldean egotea maite du, ba, barrunak prestatzea, musean trebatua bebai. Bueno, baina naiz eta bilbotarra izan, bueno, ez doa lepua gorata, jende normala. Bueno, Juan Mari gizon arrunta bat dela esan dezakegu, ba, kaletik aurkitzen dugun ba, beste gizon bat bezalakoa. Urbila, apala, umila, langilea, bere lagunekin gozatzen duena, atletikek bere bihotza berotzen duena, bebai. Ba, nik uste dut behar duena, eta berak badaukala, ba, pazientzia ez galtzea, ze politika arloan ba, badakizu zer nolako ba, tirabirak datozen egunero, eta bere nortasunarekin jarraitzen. Arlo sozial, ingurune sozial honetan, ba, Bilboko ingurune sozialean, ba, bakea eskatzea, ze, bueno, ba, triskantza, ez daude oso agerian, baina badaude, eta, bueno, ba, oso guztien artean, eta erakunde sozial guztien artean, bueno, ba, esertzea, eta elkarrekin, eta lasai, mantxo, ba, bilera bat euki, eta hasi pentsatzen zer behar duten bilbotarrek, eta batez ere egora latxenean dauzenak.